Bazen behin jauntz bat zazpi antxume, zeuzkana eta tarteka. Esneaz saltzera azokara, egiten zuena buelta. Beinauntzak antxumei eskatu, zien jartzeko arreta. Atea inori ezabaldu, otxoa gertu da eta. Ama joan zenean otsoa, inguratu zen atera. Hauntzak bakarrik utzi zituen, antxumetxoak jatera. Atea jo eta nor da, zuen amatxo baizera. Hori ez da amaren ahotsa, zu otxo maltzurra zera. orduan otsoak bere baitan, ahotsa findu behar duzu, ta dozena bat arrauz jateak mesede egingo dizu. atea jo eta Nor da, Amatxo naiz, aizu, aizu, erakutsi hankabiak ez, otxo maltzurra zerazu. orduan otsoak bere baitan, hau ezin dut ametitu, irina hartuta hankabiak beharko ditut zuritu. atea jo eta Nor da, Ama naiz, baina aditu, hankabiak erakutsi bai, amatxoren hankak ditu. atea zabalduta batezik, jantzituen kume denak. Akabotxoak ordurarte, edukitako problemak. Otsoa joan ta ama heldu zen, zenegarreta zerpenak. Amari dena kontatu zion, otsoak janetzuena. Ala beste sei antxumetxoak berreskuratzeko asmotan, ari jostarrazta gure izeak hartutan joan zen tropan. Erreka ondora iritsita, otsoa bertan zen lotan. Ondo janta gero lo egitea, ondo baita torraskotan. Hauntza otsoari inguratu, zitzaion isilantzean, ta gura izekin otsoaren sabeltzarra zabaltzean. Anirten ziren antxumetxoak, pozik eta jolasean. Amak landenak amaitu arte, geldi
gelditu ziren atzean. Sabela harriz bete eta gero, ahalik eta ondoen, Josi eta bere antxumei, aitortu zien ondoren. Ikusiko dugu esnatzean, ea hemen zer gertatzen den, otsoa nola egongo den da, gu nola biziko garen. Esnatuta errekatik ura, edaten hasi zenean, harrien pisua zuretara, erori zen azkenean. Bertan ito zen eta besteak, gustora aldamenean, gustora biziko zirelako, etxeratzen zirenean. Bertan ito zen eta besteak, gustora aldamenean, gustora biziko zirelako, etxeratzen zirenean.